Bueno, egun ondan hori, eh, ongi etorriak, ikergazteren bigarren eh, egun honetara, bigarren egun honi hasiera emateko, zerro beto, bertako, ikertzailea, ibilbide oparoa, ekarpen ugari egindakoa, eta arte mailan erreferentzia den ikertzaile baten itzaldia izatea baino. Gaur hemen, itziarlaka daukagu, hizkuntzalaria eta e, ibilbide oparo horren erakusle den bere kurrikulumaren e, laburpentxo bat e, irakurriko dizuet. Itziarlaka UPV EHUko hizkuntzalaritza eta Euskal Ikasketak saileko katedraduna da eta Elebilab ikerketa taldearen zuzendaria. Esan duda moduan, ikerketa bizitza ibilbide oparoa du. Atzera egin apurtxo bat, mila beratzerun da laro marrean, doktoratua egin zuen Massachusettsko Institute of Technology. Eta bertan, Negation in Syntax on the Nature of Functional Categories and Projections izeneko tezia aurkeztu zuen, defendatu zuen. Bost urtetan, ondoren, mila beratzen duela laro mar, mar garren urteen artean, New Yorkeko University of Rochesterren irakasle izan zan. Irakasle gonbidatua izan da, leku desberrinetan, askotan, hoien artean, Bienan, Utrejen, Napolesen eta Rio de Janeiron. Eta ikertzaile egon baita, Netherlands Institute for Advanced Study in Humanities, eta Instituto Universitario Ortega Igazeten, esaterako, besteak beste. Euskaltzen jurgazlea da, eta interneten eskuragarri da A Brief Grammar of Euskara, The Basque Language, gramatikaren eh, gramatika. Bere ikerketak hizkuntzalaritza laritza teorikoa eta ziko neurolinguistikako metodo esperimentalak ustartzen ditu. Hizkuntzaren irudikapen eta prozesu, prozesamendu neurala argitzeko. Gaur itziar lakak emango digun e, itzaldiaren izenburua Hizkuntza Ikerbidaia, Hizkuntzaren Aritik Tiraka, Euskal Gogoetan Barrena dauka izenburutzat. Bertan euskararen prozesamenduaz eta elebitasunaz hitze ingo digu. eta bi hoien inguruan egindako ikerketa eta aurkikuntzen inguruan. Bai, euskararen ezaugarri tipologikoek prozesamenduan duten eragina eta baita euskera lehen eta bigarren hizkuntza duten iztunen artean aurkitu dituzten edo aztertu dituzten antzekotasunak eta aldeen gainean hitze eingo digu. Ba, besterik gabe, tziar, hitza zurea da. Eskerrik asko. Zakiten zuten dira zuen orain konturatzen ez dauka dela. Nik nik tente hitze egiten dut. Bueno, algunon, lehenengo ta baino eskerrik asko gonbidapenagatik. Entzuten da bide batez, entzuten ez da Mikrofona da hori zuen. Itziar. Itziar. Atzeko hilaran zaudeko zuen. Hone lau eto? Bai. Bai. ezkerrik asko, lehenengo eta behin. E, Gonbida penagatik, eta goizeko bederatzirak direnez, eta hau estenez adituen arteko konferentzia bat, baizik eta alorra arteko konferentzia denez, aldeza horretik esango dizuet, ekarri dudan itzaldia, estela egiazki, E, zehazki, e, ikerketa prozedura nola egiten dan eta barra azaltzen duen itzaldi bat. Batez ere, emaitzetan, oinarritu naiz. E? Eh? Eta zipristinka, ekartzen dizkizu eta lauko emaitza batzuk. E? Eh? nahi dute, gogoan izan dezazuen, oso azaletik ibiliko garela eta oso zipristinka. Eta honek, jakiminik edo sortzen badizue, eh? ba, bueno, bada, norajo, e, eh, zehaztasun gehiago eukitzeko. Beno. E, ikergazte da hau, eta pentsatzen dut ikergazte ditzen bada, gazteen kontu bat dala, eta ni enaiz gazte izpirituan espada. Beraz, e, kongresu hau zetorrela, pentsatzen hasi nintzen nire gazte denboretan, eta egia san pixka bat atzera, jodut. Naiko atzera, hasi naizenean Zergatik, pentsatu dudalako, eta ez da lehenengo aldia ontan pentsatzen dudala, askotan jendeak uste du ikertzailegarenok garenok nolabait bokazio misteriosoa dakagula ez espiritu santuak nola baita emana, eta nire esperientzian, ez nire kasuan bakarrik, ezagutzen duen jende guztiaren kasuan, batek zer ikertu hartzen duen erabakiaren atzean beti dago irakasle hon bat, edo bi, edo iru. Baina beti irakasle hon bat dago, eta askotan oso gazterik harrapatu gaituzten irakasle honak. Beraz, hortik hasi nahi nuke, eta hortik hasita, Plutarko ekarri nahi dutona, iruditzen zait, Plutarkok zeukan hezkuntzari buruzko ikuspuntua eta azkenean ikerketari buruzko ikuspuntua da gogoan eukibar duguna eta iruditzen zait gure hezkuntzak gogoan ez duen irizpidea da. Gure hezkuntzan bildur naiz, orain dik, gogoak ontziak dira. Eta guk edukiekin bete beharko genituzke eta pertsona batek erakutsi behar duena erakusteko badakiela da edukioiek atara eta berriro erakutsi. Plutarkok esaten zuena, zuzenagoa da nire ustez, eta da, gogoa, piztu behar den zu bat da. Eta iruditzen zait, ikertzaile egiten dana, ikertzaile egiten da baten batek, edo zerbaitek, gogo hori, zu hori piztu diolako. Nire kasuan, txiki txikitan dik, hemen, hor nagoni, haiku potola nintzen, Eta ni oso ikasle txarra nintzen, eta nahiko ikasle biurria, Eta atzera gogoa botata, konturatzen naiz, e, behar bada, eukin nuen hezkuntza mota kaotikoak e, egin ninduela ikertzaile, ni ikastolako kumea naiz. Eta gu hasi argazkio bat arazen erako bagen eukan garaje mota kolonja bat, eta ikusten duzu maitxoak eta bagen euskan, baina gu hasi etxerik ere ez gero Eta haulkitxiki batekin, urteten ginen etxetik goizero, klasekide baten etxea zelako ikastola ama etxe saldatzen ginen, eta salan e, biribil batean ipintzen ginen handerenoarekin. Eta askotan pentsatu izan dut ikasteko modu horrek e, ikastea beste zerbait egiten zuen, jakin mina pizten zuen zerbait egiten zuen nola baita. Nola sistematik guztiz kanpo geunden eta irakasten ziguten emakumezkoak guztiz bokazionalak ziren, Ba, egiazki oso modu modernoan irakatsi zizkiguten amaika gauza garai hartan, nire aizta zarrak adibidez, bi urteren diferentzian jatzuen hori hau harrapatu, galdu zuen ikasteko modua. Eta bildur naiz pixka bat galduta daukagula, ez dakit eskuntzak horren, bide horretan egin duen ala ez. Baina, bueno, orduan, eman ditzak edan eskertzen artean, ba, begira. Guk ikastolan erabiltzen genuen liburu bat, Xabiertxo, Xabiertxo hori gainera dokumentala egin diote, Xabiertxo ez edo zer gauza, López Mendizabalen irudi politxekin, eta aurkikuntza bat egin duen orain gutxi, askotan errekurtzibitatea azaldu behar nuenean, horrelako zabalkundeko itzalditan, aipatzen nuen, hemen inguruan zenean, bazela txikilin gaieta kutsa bat, non, eta jende guztiak izan zenean, hori? Eta ez nuen aurkitzen horren irudirik, eta denborarekin konturatu naiz, etzela txikilin gaieta kutsa bat, ni oso jatura nintzen txikitas, baina behar bada horregatik nastatu nintzen, Baizik eta Zabiertxo liburuaren azala zen, nik gogoan nuen irudia. Ta zergatik, ba, Zabiertxo liburuaren azala oso politxasan, batez ere unbe txikiek ikusteko oso politxasan, jakin mina sortzen zuen zerbait bat hor, azaldu gabe. Zabiertxo baten barruan Zabiertxo bat dago, eta horren barruan beste Zabiertxo bat, eta horren barruan beste Zabiertxo bat. Eta garapenean badago aro bat gizakiok hor e, eh, olako errekurtzibitate mota horri jaramon handia egiten diogu, ta ume eta umeen kantuetan eta agertzen da. Ez? Eh? Orduan ikuste dut badela parte bat, non eh, ziurrenik izkuntzalari egin banaiz inguru horrekin zerikusia ikusia zuen denak. Bai, baina bereziki, eta hau, gara ikastolan izan zen, gu izan ginen, bueno, zakit, baina historikoki egia da, nire klaseko hogeta gume ginen, izan ginen lehenengoak ezagutzen dena kou arte, orduko kou arte ikastolan egin, genuena, egin genuen. Eta akordatzen naiz batxillerrean geundela, orduan bup deitzen zen, izan nuen irakasle bat antxon arsuaga, bere argazkirik ez daukat, eta arek ekarri zuen ikuspuntu pedagogiko batetik, alde aurretik zorakeria ematen zuen, liburua ekarri zuen e, euskara ikasgaira. Liburu hori, patxigoen agak argitaratzeko zeukan, horrein dikargatik gabe zegoen, gramatika bideetan zen, eta horrelako arbola zuaitz monstruak agertzen ziren liburu hortan. Aldez, aldez aurretik begiratuta ematen du hori ez dela modua gazte batzuei hizkuntza irakasteko, baina kontran, nire kasuan, oneek erakutsi zidan hizkuntza oso makineria zehatzazala. Liburu honetan agertzen zena zen, erloju makina bat bezala, eta etzegoen bukatuta, eta erlojuak nola funtzionatzen duen, asmatu nahi bat zenuen, zuk zeuk egin behar zenuen lana. Eta gortzen naiz, honek, benetan, honek, liburu honek flipatu ninduen, estrenakoz ikusten dituen oleko gauzak, eta bai dut gogoan honek erabaki handia eukizuela ni izkuntzalari bihurtzeko, liburu honek eta irakasteko modu honek. Ben, eta zer ikasi nuen bideo horretatik abiatu nintzenean? Nen, nintzenean? <laughs> ba, Gramatika bideetan liburuan bertan ez, baino liburu horrek sortu zidan jakin minak eraman ninduen beste liburu batzuk irakurtzera, berezik itxomskik idatzen zituen liburuak. Eta hor ikusi nuen, hizkuntza usten nuena baino eskoz gauza aluzinanteagoa zala. Zergatik, ba, izkuntzan ikusten duguna, edo sumatzen duguna, edo guk izkuntzatza hartzen duguna, da, izozmendi batean, uretatik kanpo dagoen pusketa bezala. Pusketa txiki bat da, Hizkuntzak nola funtzionatzen duen eta zer den ulertu nahi baldin baduzu, busketa asko handiago bat dago, hain begi biztan ikusten estena, gizaki guztiok aman komunean duguna, eta hor e, gertatzen dira, hizkuntzari buruz dakizkigun gautza interesgarrienak, oietako asko, nik ikasle nintzenean ez genituen ezagutzen, orain behar bada ezagutzen ditu. Beraz, ezkutuan dagoena da, gizaki guztiok partekatzen duguna, tagerian dagoen gitxi hori da, aldakorra dena, bai? Baina eta hizkuntzalaritzaren galdera bat edo erronka bat da lotzea eskutuan dagoena gerian dagoenarekin eta ezpentsa oso lan erresadanik. Eta gure ikerketak baduzerikusirik, eh, eskutuan dagoena eta gerian dagoena lotze horrekin. E, a, esan dut zipristinka ibiliko naizela, beraz adibideak hartu ditut, bai? Ze, urteak betetzearen da Bilbide pizka luzea egitearen ondorio bada hasten saiatzen za, sarenean erakusten zer egin duzun ba behar bada ordu batean kontaleikena baino gehiago egin duzu ordun hemen aukerak egin ditut bai eta aukeratu ditut eh santzu bi nire ustez hemen bueno, guk ikertzen ditugunak eta interesgarriak direnak bai hemen inguruan gabiltzan euskaldunontzako baina baita ere euskaldun ezten baino hizkuntza interesatzen saion E, ikertzaile batentzako. Eta hori da, e, itzurrenkera. Baina itzurrenkerari buruz jakin behar dena da, nolabait e, izkuntzak badu egitura bat oso zehatza. Eta baditu, zelulekin e, ekibalentzia egin dezakegun pieza bat sintagma detzen zaiona. Ez dakit eskolan sintagmak kaipatu zizkizuten oso modu txarrean aipatzen dira eta oso modu gorrotagarri batean. Orduan jende gehiena sintagma hitza entzuten duenean. Hola, Olako gauza desatze egin bat, eta hartzen gogora, baina sintagmak batean zer dira, baizkuntzaren zelulak, izkuntzak antolatzeko duen zatia edo pusketa. Eta e, gure buruan, edo esan dezagun, izozmendi horretan, eskutuan dagoen parte horretan, sintagmetan agertzen diren itzek, edo agertzen diren elementuek, ez daukate urrenkera bat. Daukatena da harreman jerarkiko bat. Beraz hor, zaiatu nahi zerakusten, zelula bat hartuko bagen du hori sintagma bat baldin balitz, e, zuek eskolan izen sintagma, bezala ikasi zenuten ura, oso simplifikatua baino baina egiazki ez izen sintagma bat, determinatza ja sintagma bat, baina berdin dio. Badu izen bat, n deituko dudana hor, nik nazioarteko e, eh, siglak erabiltzen ditut, eta badu beste elemento bat, d deituko duguna, determinatza Hoiek egiazki harreman jerarkiko batean daude, izena eta izenarekin doa zen gauza guztiak determinatzailearen barruan daude. Eh? Eta determinatzaileak daramatzen gauzen barruan. Baina gero, ahosko hizkuntzetan, ez hain beste gehiago hizkuntzetan, baina ahosko hizkuntzetan elementu hoiek naita ez bata bestearen atzetik ipini behar dira zergatik. Senale akustiko bat erabiltzen dugu ta hori zapala da, horrez dago harreman jerarkiko horik adierazterik, beraz duzun aukera bakarra da bat bestearen atzean. Gizaizkuntza guztiek egin zezaketen aukera bat eta erabaki, bueno, bakasu horietan, jerarkikoki e, goren dagoen kategoria joango da lehenengo eta jerarkikoki mende dagoen kategoria joango da hurrengo. Baina ez da hori gizaizkuntzaten aurkitzen duguna. Aurkitzen duguna da, urrenkera posible biak zilegi direla. Beraz, batzuetan, hizkuntza batzuek egingo dute, izena determinatza aurretik, hau da, jerarkikoki mendekoa den kategoria lehenengo eta jerarkikoki gora den kategoria ondoren, eta horregatik esaten dugu Euskaraz itz A, eta horregatik esaten dugu hizkuntza laritzen Euskara OV hizkuntza bat dela. OV ez du esan nahi objektua ditzaren aurretik. OV Hizkuntza tipo baten deitura da eta esan nahi du harreman jerarkikoak linearkia adierazterakoan beti jerarkikoki goren dagoen kategoria azken joango dela ulertzen da gaztelaniak kontrako aukera egiten du eta aukeratzen du lehenengo denboraren e, ibilbidean lehenengo ipiniko du jerarkikoki goren dagoen kategoria eta gero bestea Horregatik gaztelaniaz esaten dugu la palabra. Eta horregatik hizkuntza esaten dugu gaztelania o motako hizkuntza dela. Oartarazi nahi dizuet hau ez dela sintagmas sintagma. Hizkuntza batek normalean, gitxi gora bera, erabaki bat hartzen du. Ma, horregatik esaten dugu euskara bezalakoak direnak OV izango dira eta sintagma guztietan hartzen dute erabaki bera. Eta beste hizkuntzek barrik. Beno. Munduan, ba... OVVO hizkuntzak hortze daude. Erdi terdi. Pizka bat gehiago dira OV hizkuntzak, nahi dut hori kontuan izan dezazuen. Etzazue pentsatu, ze dut gure herrian batzutan jendeak ikuspegia ikuspegi hau duela, munduko hizkuntza gehienak gaztelania bezelakoak dira eta gu gara gutxiengoa. Ez da horrela. Zerbait izatekotan gu gara gehiengoa, eh? baina egia esan behar da erdi terdi garela. Bera. Eta e, beraz guk ikertzen dugun gauza bat, hau da, ikertzen dugun hizkuntzaren e, ezaugarri bat, hau da, zergatik. Lehenengo Euskara OV hizkuntza delako, eta bira, mapari begiratzen badio eh? zue, hartzen baduzue Europa, ikusiko duzue OV oso gutxi daudela, gu, bat, Eta Ipar Amerika hartzen baduzue OV pila bat agertzen dira, baina biztan da hoiek jatorrizko Ameriketako hizkuntzak direla. Beno. VO e, hizkuntzen prozesamenduari buruz eta gramatikari buruz oro har askoz gehiago dakigu zergatik kasualitateak nahi du garatuen diren herrietan eta beraz baliabide gehien dituzten herrietan VO hizkuntzak nagusi direla adibidez ingelesa duzu VO hizkuntza bat bai horrek esan nahi du zientziaren ikuskuntutik gutxiago dakigula OV hizkuntzen prozesamenduari eta gramatikari buruz oro har Horregatik interesa du, ez bakarrik guretzako, Euskalduna garelako, baizik eta hizkuntzari buruz jakin nahi badugu, OV izkuntzei buruz argibide gehiago izatea. Baina are gehiago, guk hemen OV eta VO izkuntzak biak buruan dituzten iztunak ditugu. Hemen, uste dut gehien okolakoak izango garela. Beraz, aukera paregabea ematen digu baita ere, burmuin berean izkuntza mota bi prozesatzen direnean, ze gauza gertatzen den, bai? Orduan, esperimentalki oso garbia da, ze e, gizabanako berberak dituzu gauza bat bestea egiten. Bai. E, orduan, zipristinekin hasiko naiz. Guk erabiltzen ditugun tekniken artean, bat, azaltzen dut, normalean ez ezaguna izaten delako, ez da hain ezaguna, e, RPak dira, zer dira RPak oso azkar eta oso gaizki esan da, Gure burmuinak lan egiten duenean sortzen duen ele, seinale elektrikoa, detektatzeko eh, ten, teknika bat da, bai. Izkuntzarako bereziki RPE-ek erakusten dute badirela osagai batzuk edo komponente batzuk izkuntza konputatzen dugunean gure burmuinak sortzen dituenak. Orduan badaude txano batzuk, oiak ikusita dituzue, eh? elektrodoekin ononai ikusten direlako, eta hori da erabiltzen dugun teknika bat, beste batzuk jokabidezkoak dira, eta abar, bai. Orduan eh, jakin behar dugun gauza bat, urrengo esango ditudan gauzetarako, orokorreko gauza bat, da, badela e, elebidunetan, eta RPak erabiltzen badituzu, elektrofisiologia erabiltzen baduzu, bi faktore hartzen badituzu, kontuan, elebidunetan oso funtsezkoak direnak, da, noiz ikasi zenuen delako izkuntza Hau, zure lehenengo hizkuntza da, zure bigarren hizkuntza da, eta zure bigarren hizkuntza bada, ze adinakin ikasi zenuen. Hori da, galdera importante bat. Eta beste bat, zenbat erabiltzen duzu hizkuntza. Eta berdin dio, lehenengo hau bigarrena den. Hai? Gerta daiteke, eta hemen gertatu izan da, askotan, lehenengo hizkuntza Euskara izatea, gero bizitzan zehar apenas Euskara irabiltzea, ordun hor hor ikusten duzu, Hizkuntza atzera egiten duela eta zantzua bekerak usten ditula. Baina, bueno, edo Euskaldun berria zara, Euskara asko erabiltzen baduzu modu batera izango dira gauzak, Euskara gutxi erabiltzen baduzu gauzak beste modu batera izango dira. Baina oro har, aurkitzen duguna da, zenbat eta beranduago ikasi, eta zenbat eta izkuntza gutxiago erabili, burmuin eun gehiago erabiliko duztula izkuntza prozesatzeko. Vale? Burmuinak jakin behar den gauza bada, burmuinak zerbait ondo eta eraginkorki egiten badu, oso gutxi erabiltzen du, oxigeno gutxi, e, puro apuro gutxi egun gutxi. Eta lanan ekosoa bada eta asto kostatzen bazaigu, orduan, oxigeno gehiago erabiltzen dugu, odol gehiago erabiltzen dugu, eta beraz, burmuinaren egun gehiago erabili behar dugu. dugu. Beste gauza bat aurkituko duguna da, zenbat eta beranduago ikasi eta zenbat eta gutxiago erabili, jaiotzetiko iztun batekin erabiltzen baduzu, egunero hizkuntza erabiltzen duen jaiotzetiko iztun batekin konparatzen baduzu, RP santzuak, antzekoak badira ere, delako ariketa bat egiten, zantzu horiek beranduago agertzen direla. Ai? Eman dezagun, normalean zantzu batek zeireun milisegundotara agertu behar badu, ba, zenbat eta beranduago zenbat eta gutxiago erabili, agertzen baldin bada zantzu hori, agertuko da beranduago. Agerdaiteke zazpireun, zeireun da berrogeta amar, milisegundo e, batzuk geroago. Eta, baita ere batzutan daiteke jaiotzetiko iztunako ez, eta gaitasunaren arabera, RP zantzuak, ez, RP edo e, elektrofisiologiko horrek ze irudi duen ezberdina izan daitekeela baita ere. Eta hemen erakutziko dizkizuet zi pristinka horrelako emaitza batzuk euskarari dagozkionez. Bare. Vale. Eta labur bildu zemen, honetan labur bilduta daude lan pila bat, horbeian aipatu ditut eta ez ditut denak aipatu, bai? Ze hor, bi e, tik aurrera edo gabiltza honetan. Beno, e, Gauza bat lehenengotariko e, ikerketetan aurkitu genuena, hori begiratu nahi genuelako, zen, nahi genuen pixka bat ikusi Euskal perpausak prozesatzean ze fenomen aurkitzen genituen. Bai? Eta esango dizuet, iake ikerbide bat dudan gogoan, zer usten nuen nik gertatuko zela eta zer etzan gertatu, azken batean ikerketa egiten dut, beti esaten dut, arritzen naizelako. Eta horre jakin mina beti piztuta uzten du. Ba pentsatuko noen, ba jende gehienak pentsatzen zuena eta oraindik orain gaur gure lana ezagutu aurretik jendeak alde zaurretik uste duena. Ber, hemen ditugun guk ikertzen ditugun e, euskaldun helduak, hogeta gutxi urteko euskaldunak dira gure partaide gehienak, gure esperimentuetan parte hartzen duten e, pertsona gehienak, elebidunak dira. Takiten hizkuntza bat euskara da, Eta Euskararen urrenkera kanonikoa deitzen dena S.O.V. da, euskara O.V. izkuntza dalako. Eh? Hori da izkuntza alariek ezadutena, euskara S.O.V. da. Kastelania S.U.V.O. izkuntza da, bere urrenkera kanonika S.U.V.O. da. Eta euskaraz berez gero gauz, e, itzu alda daiteke, ezaguna den bezala. Orduan gu pentsatzen genuen, behar bada aurkituko genuela S.O.V. urrenkera erretza egiten zaiola euskaldun bati, Baina bigarren maila batean behar bada SVO, ez? beste hizkuntza dakitena gaztelania da, behar bada hor transferentzia dago Euskarara, eta bar jendeak olako espekulazioak egin ditu. Guk ez genuen horrelakorik aurkitu. Laburbilduta labur bilduta, aurkitu gen, aurkitzen duguna da, e, Euskaldun batek azkarrago eta errezago prozesatzen duela sujetu oietu aditz itzordena duen perpaus bat, egoera esperimentaletan eta, bueno, hemen maldintzatzko, azaldu ezin dituda baldintzazko daude, hori da errezen eta akatz gutxiekin prozesatzen dana, eta beste itzorden guztiak, zilegi direnak euskaraz, SVO, OSV, OVS, hoia dira konparatu ditugunak, hoiek denak denbora gehiago behar dute eta utz gehiago sortzen dira. Esan nahi da, ez dago hor, gaztelaniaren transferentzia edo horren zantzurik. Aizan behar dut, hemen testeatu ditugun pertsonak beti direla elebidun goiztiarrak, hau da, edo jaiozetiko iztunak, edo elebidun oso goiztiarrak horrek esan nahi du irula urtekin ikasi dute Euskara, eta gure laborategira datozen erako oso gaitasun altuko iztunak dira denak. Eh? Oso gaitasun altuko iztunak eta Euskara maizera biltzen dutenak. E, beste gauza bat importantea izan da nahi, zurrenkeraren ikerketa honetan da, bentsat guk aurkitzen dugunagatik, itzurrenkera prozesatzerakoan, Euskarak sortzen dituen e, elektrofisiologikoak dira, gainerako hizkuntzetan euren itzurrenkerak prozesatzean aurkitzen ditugunak, esan nahi da. Ez daukago inolako evidentziarik, eraku, edo, e, badago ideia bat, esango dizut, ideia zen dago, esango dizut, evidentzia. orain dago leia bat nolabait, itzurrenkerak azaltzerakoan badago ikuspuntu bat, hemen aurkitu, aurkeztu dizue dana, izkuntza guztiei jerarkia bera dute, batzuek erabakitzen dute modu batera urrenkerak egitea, eta beste batzuek beste modu batera. Baina beda, bada beste hipotesi bat, orain nahiko bizirik dabilena. esaten duena, UBO izkuntzak burmuinan gauza bat direla, eta OUB izkuntzak guztiz bestelako gauza bat direla, eta beraz burmuñaren beste atal batzuetan eta beste modu batera prozesatzen dela guk aurkitzen dugun evidentziak ez du hori inolaz ere sustatzen. Da sustatzen duena da, hizkuntza eh, guztiak dutela harreman jerarkiko bera, eta urrenkera dela zeinalean, nola zapaldu behar beharrizatea jerarkia hori, taukera aukera bi egin ditzakezula. Beno, eta beste gauza batzuk ere atara dira hemen, baina nola labur jo nahi dudan aurrera joko dut, baina adibidez, igual, nola egiten da, nola egin behar dut? Ah, hemen, parkatu. Bueno, hau tontakeria bada. Baina da, ikus dezazuen, izkuntza artifizialekin lan egiten dudan dugunean, ze honek ere. Bai? Pime nuli pefi fi kanu Bale, dezazuen, izkuntza artifizialak izate dugunean, ze esan dugu. Ba, etorriko zinak egure elaborategira, ipiniko dizkizugu zer batzu, headphone batzuk, ez dakindola, kaskoak. Eta entzuko du, entzungo duzu hau, bu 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 entzungo duzu nola ematen du. Eta esaten dizu bueno, hau hizkuntza artifiziala da, entzungo duzu sati bat eta gero kusketa batzuk emango dizkizugu eta esan behar dizugu, entzun duzun hizkuntza horretako pusketak diren ala ez, bai? Nik honelako lehenengoak pasatu nituenean e, sujeto bezala ikusteko zer ziren pentsatzen bai. Ez dut ez zer ikasi zer jakingo dut eta iruditzen zitzaidan hau zazerantzulten ari nintzela bai baiez, baiez, ez, baina hizkuntzaren gauza asko diskutuan direnez gobez gara konturatzen. Baina hizkuntza artifizialetan gertatzen da oro har, eh, hau e, lehendik ere badakigu, ume txikiek adibidez, oso goiz, oso goiz hasten dira me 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 akustiko hori zatikatzen, oso goiz. Eta helduok oraindik gordetzen ditugu umetan genituen abilidade batzuk, beste batzuk galdu ditugu, baina helduok egiten duguna da gure jaiotzetiko hizkuntzaren eredua inposatzen diogu e, entzuten ditugun gauza hauei eta zatiketak horren arabera egiten ditugu. Eh? Orduan hemen, e, bi ikerketatxoa aipatuko dizkizuet, bat lehenengo alkarlanean egin genuena, bueno, alor guztietan bezala, nahi beti esaten danean bertakoa eta unibertsala eta gauza bat bestearekin lotuta dago. Nik ezin dut imaginatu galdera interesgarria bada, zure inguruko gauza bat jakingarria baldin bada, kanpoko ikertzaile ere interesatuko zaie. Ez? Eh? Ordu, gu normalean olako kolaborazioetan ibiltzen gara. Eta hemen ikusten duztu ba, konparatu genituen hasieran OV izkuntza bi, japoniera eta euskara, eta VO izkuntza bi, italiera eta e, frantsesa bai? Eta hor, laborategi asko, ibili ziren hor. Horrek, e, artikulu horrek, e, atentzio asko jaso zuen azkenean. Eta erakusten duguna, azkar eta labur kontatuta, esan duzi, Pristina baino besterik ez ditu dela ekartzen, da e, evidentzia zuzen aurkitu genuen erakusteko segmentazioa edo zatik hoiek, nola zatitzen dudan input hori, bai aurrek eta bai helduek euren jaiotzetiko izkuntzari begiratuta egiten dutela. Bai? Eta fijatu zaitezte berriz ere, transferentzia eta gaztelan eta euskararen arteko buruan gu gaitasun altuan mugitzen garenean ez aurkitzen. Zergatik, begiratu gure Euskaldunak hor bask esaten duena, hoiek, karo, guk ez ditugu heldu ele bakarrak, bai? japoniera bai dituzte. Orduan, egin genuen azan esperimentonetarako aukeratu genituen Euskara dominanteak ziren elebidunak. Bai? Jaiotzetiko iztuna, gaztelania badakite eta, eta gaitasun altuan, dakite gaztelania, hola, behartuta gaude horretarata, baino, euren hizkuntz e, duena Euskara zen. Eta figatu zaitezte, japonesek baino euskaldunek preferentzia gehiago zeukatela e, eh, OV segmentazioaren alde, bai? Ta kontuan izan OV esaten du danean ez pentsatu os objektua ta ditza, bai? Baizik eta OV tipoko segmentazioa. Orduan, artikulori aterazenean atera zenean bere hala sortu zitzaigun, lan egiten duzunean erantzuna jasorduko orduko badituzu ja beste 11 galdera gehiago. Eta bazegoen galdera bat eta da, a ber, baino baske hoiek denak elebidunak dira eta beste hizkuntza VO motakoa da, nahi? Ordun elebidunek hemen egin dezakete VO eta UB motako segmentazioa ala zure jaiotzetiko hizkuntzak erabiltzen du erabakitzen du zein ala nola nola da hau. Eta hemen, e, eh, doktorego tesi bat eta hortik atara diren argitalpenetan da berriz ere oso azkar azalduta. Eh, ikusi genuen izan zen eta hemen galdera asko sortzen dira, ez dakite, oi galdera hoien atzetik joateko baliabiderik izango dugun baina aurkitu genuen azan, bakarrik jaiotzetiko hizkuntza euskara eta bigarren hizkuntza gaztelania duten elebidun goiztiar gaitasun handikoak, uste dut hemen gauden gehienak edo asko, hoiek bakarrik egin zezaketen modu batera edo bestera segmentatu, segun esperimentatzaileak erabiltzen zuen hizkuntza hori konturatu ginen. Esperimentatzaileak euskaraz hitz egiten badie, eh? egiten dute euskararen ereduko segmentazioa. Esperimentuan daudela, esperimentatzaia gaztelania hitz egiten badie, eh? baiz, hori ere konprobatu behar duzu, ikusi honen orduan, aldatzen dute, orduan nolabait, aktibatut, uste dugu, aktibatuta duten hizkuntzaren arabera egiten duten sementazioa. Nabarmena da baina, gaitasun altuko elebidun goiztiarrak izan da ere, eh? gure talde esperimentaletan behintzat, lehenengo hizkuntza gaztelania zutenek, ez zuten olako aldaketarik egiten. Beti aukeratzen zuten, ea gaztelanean aldeko segmentazio. Baina, bueno, zipristinak, ez eh? ditu galdera guztiak erantzungo eta barri zorretarako ikastaro bat behar dugu. Bueno, aurrera jarraitzen dut. Beste Euskarak duen, beste zaugarri nabarren bat. Itzorden ari buruz luzazitze ginen ezaken gehiago, eta orain badugu jende berria talean oso lan interesgarria egiten ari den honi buruz, eta gai honek emango du luzarako. Baina badu beste zaugarri bat Euskarak, eta hori da ergatibotasuna zuentzako erreza izango da gulertzean, azio artean jendeari kostatzen zaio. A ber, hasi gaitezen gaztelaniatik, bai? zuek eskolan subjektu bat zer den ikasi zenutenean, pues gaztelaniazko adibideak erabilita hori oso ondo ikusten da. Eta, e, izen ordainak hartu ditut, ikustetza zuen morfologia izorren ordainetan ikusten da, baina beti da horrela gaztelania. Eta, ha visto al hombre, ella ha llegado, ella, ella, berdinak dira. Beraz, sujetuak dira. Bai? Gaztelania sujetu bat zer den esatea oso erresa da. Bueno, ez da zintzian erresa, ez da ez bez, baina, bueno, azizaitezke esaten zikieran, bai? Karo, baina Euskara bezalako izkuntzetan, en fin. Karo, hau, euskara irakasten danean aipatu ere ez da egiten, baina gauzak begi berriekin ikusten baldin badituzu, ikusiko duzu, euskarak, ez duela gaztelaniak bezala egiten berdintzu diren elementuak ez dira perpaus korraren egilea eta perpaus gaitzaren argumento bakarra. Berdinak direnak dira, perpausiragankorraren korraren objektua, ez kasu hortan gizona, nor kasuan dago, dakigun bezala, eta perpaus gaitzeko argumento bakarra etorri bezalako adiz Ikusten duzu, Euskarak egiten duen taldeketa hori ez da gaztelaniak egiten duena. Beno, Euskarak egiten duen taldeketa hori ez du Euskarak bakarrik egiten, munduan badira beste izkuntza eskorrela edo horren antzera jokatzen dutenak, eta oroa aritzalde honen elburutarako honi ergatibotasuna deituko diot. Bai? Eta berriz zitzordenarekin bezala, baliabide gehien duten herrietan hitz egiten diren hizkuntzak nominatiboak dira, ez dago harreman kausalik hemen dauerak ustea, da, Baina horregatik gitziago dakigu eredu ergatiboa darabilten izkuntzei buruz, eta beraz honek interesa du. Eta ere gehiago interesa du berriz ere, itzorden arekin bezala. Hemen baditu zu elebidunak sistema biak buru berean dutenak, hor zer gertatzen da. Beha, ba, bat honi buruz. Lehenengo mapa bat, ikus dezazuen munduan gauzak nola diren, eta mapa hau, karo, oso fina da zebere izten ditu sistema aktiboak ergatibo motau. Hor dun, zateik eta gehiago egiten ditu behar ditugunak baino, Ordu hemen kutsa orokor bi egin ditut, bai? Hau izango litzateke filminan erakutsi dizuetan eredu orokor hori egiten duten hizkuntzak, euskera bezalakoak direnak eta goikoak eh, gaztelania bezalakoak direnak. Beraz ikusi zazu penintsulara, penintsula iberikora bazoazte hor puntu hori handi bat dago, hori euskara litzateke, eh? bai? Eta puntu gorri handi bat dago gaztelania litzateke. Da ikusten zazuen mapa hauen fin, txapuzaz dela, ze badira galiziera, katalaniera eta barroiek ere nominatiboak gira. Baina, bueno, gutxi gora bera begiratzen baduzue, eh? E, itzurrenkeraren kasuan ez bezala, izkuntza nominatibo gehiago daude munduan, e, izkuntza ergatiboak baino, bai? Eta oraindik ergatibotasunari buruz hain gutxi dakigu, ezen ezpaitakigu hori talde homogeneo bat den, ala hor taldean sartu ote ditugun alkarrekin estoa zen gauza. Bai, daik, jakin dezazuen hau, orain dik, orain amar urte baino argi gehiago daukagu, baino orain dik behar duguna baino argi gutxiago. Ber, ze gauza ikasi ditugu, bezi pristintxo bat, eh? gauza gehiago bat ditugu baino. Ba, nik irakurri izan dut, eta horretik ikerketa importante da eta espekulazioa arriskutsua. A, irakurri izan dut, behin baino gehiagotan, Ba, a ber, herri honetan jende asko daukagu gure hizkuntza ikasten, eta behar du, ze jende horrek gure hizkuntza ikasten ez gureak egin du, beraz, Euskaldun berriak oso importanteak dira guretzako daraina enaizari ikerketaz. Beraz, zentzua du, kezkatzea, a ber, nola egin dezakegun, pertso, e, Euskara ez dakien batek, Euskara errezago eta hobeto ikas dezan, hori nire uste oso galdera bidezkoa da. Baina askotan, bildur naiz, aldezta eta jakin gabe, espekulatzen dugu zer den errezatar, de zer den zaila. Eh? Nik horri esaten diot izkuntza ingenieritza, ez? eta ez e, ingenieritza txarra, esan daida. ez dut lanik egiten, ba, besterik gabe esaten dut iruditzen zaidana. Bueno, ba, e, laino horretan, idatzirik ikusi izan dut nik, Euskarak duen zailtasunik handiena aditz morfologia dela. Eh? Ide astarloaren lanetara doa, ez astarloak hori esan zuelako, baizik eta astarloak erakutsi zuelako ze komplexua den aditz, aditzaren morfologia euskara. Eta nik tor tradizio horretan aditz morfologia, aditz morfologia, ba, jendeak esan izan du, eta izkuntzen aditua behar jendeak esan izan du, ba, euskara erraztu nahi, adibidez, imaginatu, euskara erraztu nahi baldin bagendu, euskaldun berri eilana erraztearen, zer da erraztu beharko gendukena aditz morfologia. Bai? Zer gainerako dana, erresa da. Bueno, ba, guk egin dugun ikerketa pusketan, orain dikasi baino ez gara, ez dut uste hori horrela denik inondik inora. Izan ere, orain esplikatuko dizuet, baina guk ikusten duguna da, aditz morfologiarekin, e, gure jaiozte dugu gaitasun altuko iztunek, tokate, inolako problemarik. Ez dituzu bereizi. izi, jaiozetiko iztunak eta jaiotzetikoak ez direnak, adizko begiratzen badiozu, hori nola prozesatzen duten. Aldiz, kasu morfologian, eh? espekulazio hoietan sekula agertzen aipatzen esten hori, ez zuten ere baino kolergatibotasunari buruz jakin beharko litzateke horri buruz pentsatzeko. Eh, ba hor ikusten duzuna da kasu morfologian hor bai aurkitzen dugu ta gu harritu ginen, eh? noraino den eh, de diferentzia. Hor bai aurkitzen dugu jaiotzetiko iztunak eta jaiotzetikoak ez direnak, eta beti gogoan izan hemen aipatzen dudana, bai gu beste ikerketa batzutan ez du gorritzen egiten, baina hemen aipatzen dudana beti dira gaitasun altuko iztunak. Laborete dato datozenean zuk ez dakizu norden jaiotzetiko iztuna eta norden jaiotzetikoa ez dena. Hau argitzi nahi dut, eh? okay. ega pasatu dute eta aztergeta bat egiten dioguta den. Beno. Ba horrari ginen gu gauzak ikertzen, eta zer aurkitu genuen, asplikatuko dizuet grafika hau. Ba begira, guk eh, jendeari elektrodoak eta olako gauzak ipine aurretik, bai, danetariko testak egin behar ditugu. Batetik, eh, ziurtatu behar gara azterketa, osea, izkuntza azterketak egiten ditugu azkenean, eh? sasiega txiki batzuk, oza, gu, eh, ikasi dugu ez diogula jendeari sinisten, eurek esaten dutena, gauzak idatzirik nahi ditugu, bale, eh, nahi ditugu ondo. Eta hor esperimento honetan, lehenengo gaiek egin behartuten gauza bat zen, perpausak agertzen zaizkizu, eta gure laborateian esperimentoak egin badituzue, horrela izaten dirasko. zu pantailan, pizkanaka edo zorik, perpaus bat ikusten duzu eta esan behar duzu. Zuzen, oker. Ai? Tontakeria bada. Zuzen, oker, zuzen, oker. Da gero lantzean behin, ulermen galdera bat egiten zaizu, kontrolatzeko etzarela despistatu, hori ere kontrolatu behar du. Vale. Eta hor hori egiten ari ginen, eta esperimento honetan baldintza ezberdinak zeuden, eta hor erge ikusten duzunean, hori nazio artean da, guk hemen nork kasua esaten duguna, erragatiko kasua. Bai? Eta hor ikusi genuen, oker zuzen, oker zuzen, erantzun horretan ja, bere izkuntza, e, eh, bat zegoela, jaiotzetiko iztunen eta jaiotzetikoak etziren iztunen artean. Bai? Zan hori ja, zuzen oker, zuzen oker, naiz eta hitz egiten dutenean, ez duzun ikusten, hor ja, jaiotzeikoak etziren iztunek askotan esaten zuten zuzen edo oker, oker edo zuzen zen perpaus baterako. Bai? Eta aregiago, bueno, hau ikus berriro ere egin genuen, hau grafikoa antzekoa da, baina berriro hori hori zen esan guratxua taratzen zen atal bakarra, Eta RPak egin genituenean eh, ez dakit kolore argia da, baina ikusten duzuen, baina gidatuko zaituzte torrela gainetik, eh? Urazalean gabiltza. Hau komustadura izango litzateke, bai? Eta hau media bat da, eh? Grafika hauek ez dira pertsona baten errepeak, noski baizik eta partaide guztien media estadistikoa gina. Ta importa didana da, hauek dira lehenengo, euskara lehenengo hizkuntza dutenak eta hauek dira euskara bigarren hizkuntza dutenak, baina oso txikitan, eh? Hauek hiru lagurtekin hasi ziren euskararekin da Euskarazko asko erabiltzen dute. Komustadura ikusten duzu, berdinak dira, ez dago hori bereisterik, eh? Hemen ez dago diferentzia bat, aditzko jendeak egiten du ederto gaitasun altuan, baina, kasua prozesatzen ari garenean, jaiotzetiko iztunek egiten duten eredua da, En el areun, peseireun, bueno, bi komponente, izkuntzaren prosemenduko bi komponente ezagun, e, sortzen dituzte, per pausako kerrak direnean, baina ikusten duztuenean, duztuenez, e, Euskara bigarren izkuntza duten gaitasun altuko elebidun hauek, hor, euren burmuina gauzak ezberdina egiten ditu. Bai? Ez dakigu azken zergatia zein den, eh? ideiak baditugu eta bile konprobatu beharko ditugu, baino uste dugu honek zer ikusia duela, inzuzen ere, e, nola ergatibo edo nominatibo izatea da hizkuntza egituran erabaki, eh? sustraiko erabaki bat da, gero amaika gauza baldintzatuko dituena hizkuntzaren gramatikan, eberaz ziurrenik oso goiz ikasten dugu hau, nahiz eta oraindik ez dakigun, eta dirudien ez horregatik behar bada, lehenengo hizkuntzak duen erabakia, nola bait, omen bai bigarren ari eragiten dio. Orduan, ez dakigut zer den hemen gertatzen ari dena, zehazki, baina honen atzetik ibili behar dugu. Eta baino batez ere hemen etxerako mezua da, bira, zerbaitetan benetan lan egin behar baldin badugu jendeak automatiza dezan hori, izango da kasu morfologian eta ditzko mustaderoekin etzaite hainbestek eskatu. Behar badaz duzua hainbestek eskatu behar. Hai? Bera. Eta azken zipristina, hemen lau minutu, eh, ja berehala joango naiz. Nola elabitasuna ikertzen dugun guk, eta elebitasunean badira beste gai batzuk berez gramatikarekin zer ikusia ez dutenak, eta elebituz, elebitasunarekin berarekin zerikusia dutenak, bai? Horain, hitz egingo duguna da, elebidun izatea, ez beste Euskararen ezaguarri tipologikoak eta gaztelanearienak. Azteko bakarrik erakutsi nahi dizuet, E, elebitasuna ari buruzko ikerketak azken amarraldian ff, horrela egin duela, zergatik interesgarria da. Jakingarri diren gauza asko izkutatzen dira elebitasunean. Eta hemen da dituzun grafik hauek dira, hartzen duzu bilingualiz emitza, sartzen duzu Thomson Reuters bilatzailean, eta grafika horrek argiro erakusten dizu, hau bi eta lau da, bi eta hamar urte bat egiteko, zenbat artikulo publikatzen diren eta artikulu hiek zenbat aipamen jasotzen dituzten, da ikusten duzu benetan gora estanda egin duen gaia dela. Zergatik, ba, gauza askoren artean, bueno, ba, iragual irakurriko zenuten, pues ematen du elebidunek, elebitasunak zerbait egiten du gogoan, buruan. Hai? Orduan, elebidun bat ez da elebakar bat bikoiztuta, hasiera batean hori pentsatzen zen. Guztiz ezberdina da elebidunak egiten duen. Eta duen grazia da e, abantaila kognitibo batzuk ematen omen dituela, elebitasunak. bai? Orduan nona ekarriko dut gurean egin den lana kolaborazioan, hau Mikel Santeste da gure e, taldeko ikertzaile bat, e, orain edin dago, horretik ez dago hemen, eta Albert Costa Pompeu Fabrakoa, Mikelek Kostarekin egin zuen bere tesia, eta hauek ikertu zuten, izkuntzaldaketa, Ai? Ezkuntza batean hitz egiten ari zara, beste batera. So, ez kout dala, elkarrizketa berean nastatzea, nola jende gazteak egiten duena. Eta kout switchin egiteko elebidun ona izan behar duzu, eh? Azten duzu kout kontrako prejuizi asko ere badira baino. Beno, eta hauek irako e, begiratu zuten hori, zen bat denbora behar du pertsona batek izkuntza batetik bestera aldatzeko. Hai? Eta aurkitu zutena, labur esplikatuko dut, Osa, erakutziko duzuet, zertzen lendik e, jendeak bazekiena eta hauek errepikatu zutena, eta zertzen lendik ez genekiena, eta ikerketa honetan aurkitu zutena. Hor ikusten duzuena da lendik ezagutzen zena. Ne, bide batez, jakin dezazuen hau nola egiten den, da, zu ikusten dituzu iruditxu batzuk, irudia adibidez gorriz agertzen bada gaztelaniaz esan behar duzu izena, eta urdinez agertzen bada euskaraz esan behar duzu izena, bale? txakur bat gorriz perro, txakur bat urdin, txakur. Bai? Eta hoez iran, katalan gaztelania, euskara gaztelania. Bai. Eta horkitzen dutena da, buz hori, izku, L bat eta L bi, L bat L bi dira hizkuntza bat eta hizkuntza bi, zuk niko beste denbora behar baldin badut, adibidez, nire kasuan, euskaratik gaztelaniara pasatzeko, milisegundo bat, eman dezagun, Bidaia hau egiteko denbora gehiago behar dut, bai? Eta hori da, lendik ezaguna zen emaitza bat. Baina eurek aurkitu zuten azan interpreteekin lanean ari ziren, aurkitu zuten elebidun talde bat hori egiten etzuena. Hauek denbora bera behar zuten hizkuntza batetik bestera pasatzeko eta hueltako bidaia egiteko. Berdin zion zein lehenengo eta bigarrena. Hori zen aurkikuntza berria. Zorrek esan nahi du hauek beste zerbait egiten ari dira. Behar da, gauza bera egiten ari dira, baino gaitasun perfecto orekatua dutenez, horregatik da, joan simetrikoa. Bai? Hori konprobatzeko modua zein da, arditzagun taldia bi hauek, eta ipini ditzagun irugarren hizkuntza batean. Gaitasun e, altua ez duten irugarren hizkuntza batean. Predikzioa izango da, hoiek hoien antzeko izango direla irugarren hizkuntzan. Eta lan hau polita da, predikzioa etzelako bete. Eta ikusi zuten azen, efetivamente, hori egiten zuten taldean, gaitasun arabera ara doa behar duzun denbora. Gaitasun gutxiago baldin baduzu irugarren izkuntzan, lehenengora aldatzeko denbora gehiago beharko duzu. Hauek, ikusten duzuen bezala, irugarren izkuntza batean ere, fup, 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 denbora bera behar zuten izkuntza saldatzeko. Ordu, honek erakusten zuen, gauza interesgarri bat, ez dago gaitasunarekin lotutau, beste zerbaitekin lotuta dago eta gaur egun asmatzen ari dira beste zerbait hori zer den, eta labur zipristina botako dizuet dirudienez, hizkuntza aldaketa egiteko eta beraz aldaketa atazak egiteko, buruaren beste parte bat erabiltzen dute, hauek. Broka ziurrenik, hor da hor gabiltza hori asmatu nahi. Bueno. Beraz, e, eh, hau esaten dizue, segurean, elebitasuna motiu gatik eta alde askorengatik gatik, bueno, estigmatizatua dago, lehen uste zen elebitasuna, E, txarra zela, buruaren zako txarra. Ez dakit berriro ere espekulazioa, ez da, buruaren zako txarra. Guri derrigorretortzen zaigu, baina esaten den bezala, ba, zerutik limoiak etortzen badira ikasezazu limonada egite, baina eske guri tokatzen zaigun limonada ez da makala, e, gure e, buruan abantalla txiki batzuk ematen dizkigulako. Eta abantalla horiek zein dira, ba, azkenean elebidunok, Bueno, ikamikaritza, ikamikaritza, hori lengunean ikasi nuen, nik malabarista esaten dut. Baina, konprobatu nuen iztegietan hor dago, bueno, bai dugu, nik ez dut ezagutzen itra. Baina, no, zer gertatzen da gurekin, ba, inkamikaria garela, eda izkuntza ba bestearekin egunero bizitzan zehar aldatu bateti bestera ebiltzen garen ez, badira gure buruko parte batzuk oso ondo entrenatuta daudenak. Baina oso ondo entrenatuta daudenak, Olabait, hor, horri dagokionez, atleta txiki batzu gara denok. Eta horrek, bira, kasualidadeak nahi du, hori sistema esekutiboa danez, horrek ekartzen du, prentzan eta inoiz esan diren gauza biek, Alzheimer gaixoak denbora berean jota ere, elebidun batek iru urte beranduago erakusten ditu sintomak kontrol esekutiboan sendoagoa dalako. Umetan ere, oso baino, kumako umetan ja detektatzen da kontrol esekutiboko abantaila hau. Eta atazak aldatzeko, norlabait, eh, ajola ez duen informazioari jaramonik ez egiteko, pixka bat azkarragoa gara. Ele, milisegundotan beti, eh? burmuñan entzako milisegundo bat hilabete bat da. Beraz, hemen oraindik lanean jarraitzen dugu, eta nik esperdu hemen oraindik gauza asko atarako direla. Izan ere, orain dagoen erronka zientifikoa, orain, da ez da bai da. Existitzen da kontrol esekutiboko abantaila hau, bai, ala ez, meta estudio pila bat egiten ari dira, eta karo, ez edo zein elebidun. Hemen kontrol esekutiboa detektatzen danean, hauek izaten dira, ba gure bezalako elebidunak. Txikitandik hizkuntza biak eta egunean zehar pa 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 hizkuntza aldatzen dugunak. Hau da, code switchinean gure gazteek, ego, zutako batzuek oraindik eingo zuenik egiten nuen, ja galdu dut. Nire labak egiten du. Code switchina egiten duten elebidunek e, duten kontrol ezekutiboko abantaila hori. Hizkuntza aldaketa azkar egite dutelako. Eta nola ez dudan inora espertu nahi, nik erabaki dut zipristintxo hauekin bukatzea, eta ikerbidai honetan, ikerbidaiari ditudan, batzuk, hemen aipatu ditudan lanetan e, sartuta ibili direnak aipatzen ditut, baina badira beste asko, eta eskerrak eman dizkiet, horretik gu esaten dudanean iserioski hitz egiten dut, nik ez dut bakarrik lan egiten eta ezingo nuke bakarrik lan egin, beraz, ni hemen egiazki, E, taldearen ordezkari bezala, etortzen atzaizue. Eta besterik gabe, espero du galderaren bat egingo didazuela, eh, itzaldia moduan, eta besterik gabe, eskerrik asko zuoi. Galderarik, das garrantzitsua da libidun simetrikoa izatea. Avantaila bat ematen du. Eh, zer egin behar da libidun simetrikoak sortzeko? Eh, ame namiko dut, baina. Bat. Eskerriketan ibienait, baina eskerrik asko hasi zure galderak ematen ditut aukera esan ez ditudan. Vale. <tut> Ez dago oraindik, erakusten dizu da nau, fronteran gaude, badira gauzak garbi ez daudenak. Ez go garbi simetriko eh, ondo esan ez ez dago garbi elebidun ez simetrikoek, guztiek, kontrol esekutiboko abantailarik ez dutenik. Bai? Ez ezko perpaus bi, da prozesatzeko, baina espero dut da. Elebidun semetrikoek bai dute, kontrol eksekutiboko abantaia, baina orkestu esan nahi besteek ez dutenik. Kontrol eksekutiboko abantaia nora zabaltzen den eta ez elebidun motatara tabar hori oraindik mm, ez da hautsa oraindik ez da ipini. Orduan, egiazki ez dakigu, hori da orain dagoen pelea. Baina badakigu simetrikoak ez diren batzuek abantaila erakutsi dutela lan batzuetan. Eh, orain pelea handia dago zelanetan aurkitzen dan, zelanetan ez aurkitzen. Hori bat. Eta bestea, karo, esan estudan gauza bat. Zerkera bakitzen duzu elebidun simetrikoa izatea hoez? Ez dakigu. Horain Ora, dik ez dakigu, no, badakizu, e, zintzea egiten duzuenak, e, egin beharko dugu lana jakiteko. Ze, e, kostak eta Sant Estebanek euren lana egin aurretik, inorketzekien mota bi hauek zeudenik. Jende guztiak uste zuen, elebidun guztiak zirela hemen erakutsi dudan motakoak. Orduan, lana hauek ez daukatea inbeste denbora, eta Sant Esteban orain beste gai batekin dabil fastinatuta, ez dabil honetan baina badago jentea honetan lan egiten ari dena eta ez dakigu atzean zer den. Aurre badakigu gaitasuna ez dela. Badakigu ez dela zenbateraino dakizun hizkuntza hori. Hirugarren izkuntza gerakusten digulako. Beraz, gaitasuna estela, ez dela ez dakigudan e ze urtekin, noiz ikasi duzu migarren izkuntza, ez dakigu, horretarako, ka, behar diren lanak oso finak dira, ez ratzalde batean erabakitzen denik. Beraz, jakin nahi nuke, hori esango nizuke, baina jakin behar dugu, jakingo dugu, baina ez dakigu. Bai, nabalaukak. esan dudan bezala galdetzen duzunerako ez dakigu. <laughs> Ikertzaia izatea da, badaude gauza batzuk ez dakizkizunak. Baina, zure galdera bai ematen dita aukera beste gauza bat <laughs> Eta da. E, ez dakigu, baina ez dut uste izkuntzen distantzia izango denik, ze orduan esperoko zenduke katalan gaztelania elebidune gauza bat egitea eta euskara gaztelania elebidunek beste bat. Eta hemen esan dudan bezala, bitariko taldeak daude. Hain zuzen ere, pentsatu zelako guazen faktore hori kontrolatzera. Distantziak eraginik baldin badu, bi ere du eukiko ditugu. Distantziak, tipologikoki noraino diren desberdinak izkuntzak. E, karo, ze, distantzia neurtzeko katalanekin elkarlana egitea oso ona da, ze, gramatika mailan katalana eta gaztelania bikiak dira, eta euskara gaztelania ez dira bikiak. Baina fonologia lantzen ari bazara, soinuak lantzen ari bazara, gaztelania eta katalana ez dira bikiak, eta gu eta gaztelania segun gauzetarako kasik bikiak gara. Orduan guk e, izkuntz distantzia bai ikertzen dugu asko, izan ere, or, Zango dut, oso laborategi gutxitan egin dezakete sistematikoki distantzia begiratu. Nik uste dut ikerketa egiten duzula begiratu behar duzu zer den zure inguruan dagoen gauza interesgarria. Gurean dagoen gauza interesgarria inzuzen ere hori da. Gure lebitasuna distantzia maksimo batean egiten da. Bai? Euskara eta gaztelania egiazki tipologikoki oso ezberdinak direlako. Eta orduan guk baditugu e, ikerketazko erakusten dutenak, behar, gehiago behar dugu hau E, ziurtasun pizka batekin esateko, beraz esango dizut hipotesi bezala daukagun zerbait. Eta hori da, distantzia handia duzunean elebidunaren bi hizkuntzen artean, hor behar bada transferentzia gutxiago dagoela hizkuntza batetik bestera. Eta distantzia txikia denean, ziurrenik hor e, transferentzia edo ikutu gehiago egotea. Zergatik uste dugu hau? Ze beste leku batzuetan elebitasuna egiten dutenean, ba dibidez, gramatikako gauza askotan, transferentzia efektuak aurkitzen dituzte asko, gaitasun altuko iztunetan, eh? Guk ez ditugu aurkitzen, gure berriak dira, ba guk ez ditugu aurkitzen, da ez dakigudan, hain zuzen ere, eukibar dituzun nola baita izango ditut. Prototipo biak, nola oso ezberdinak diren, berezita gertzen dira. Behar bada, buruaren txako zailago da, antzekoak baina ezberdinak diren kategoriak egutzea ez dakigu. Baina badakigu distantziak ziurrenik e, gurean faktore bat izan daiteke zergatik behin eta berriz hemen azaldu ez ditu beste gauza batzuetan ere e, prozesatzeko moduak ezberdinak dira. Behar bada Euskara hau dalako eta gaztelania hau beho. Ez dakit horri erantzun dio Baina ez du guzte simetrikotasunean eragina duenik.

guk aztertzeko ideia dauzkagu lau gure taldeko danen lau enkarnaziotan egin ezin daitezkeena, bueno, bizatz autori jende guztiari gertatzen zaio, bez, Ideiak eta gauzak egiteko mila. Baina, bueno, fonologia esango nukenik, eh? Baina, arrazoi duzu eh, jabekuntza hortik asten dela izan ere, ikusi duzuen hizkuntza artifizialen gauza hori, martzeana da hori, hori da horra heltzeko modu bat, eh? Elduetan detektatzeko, oso txikitan erabiltzen dituzun mekanismo pertseptiboak eta soinuarekin zer ikusia dutenak. Eta hor nori interesgarria dana, ezke hor badago, hemen egongo dira nire taldekoak entzuten edate, hor badago ikertu nahi dugun eta ikertzen ari garen aldugun neurrian ditugun albideekin. Eh? Badago hipotezi bat esaten duena, ume txikiek, eta hori gure laborateria, Euskal Herria daleko hori ikertzeko, e, ume txiki txikiek, OV hizkuntza edo VO hizkuntza da ingurukoa erabakitzeko soinuari begiratzen diotela. Eh, prosodian badaudelako zantzu batzuk hoiek beristen dituztenak eta oso txikitan dira badakitela non ari diren. Hipotesi hori oso elegantea da, baina ez dago frogatuta. Eta gu frogatu nahi genduke, ze eh, karo, guk baditugu kumako umeak, gukumeekin ez dugulan lan egiten, bai? No, eh? Orduan guk helduarora joan bergara kumako umeak bi hizkuntzak entzuten ari direnak, beraz helduaroan aurkitu beharko zenduke bi hoien santzua, ez? Eta e, horrari gara, e, hipotesi prosodiko horren atzetik eta orain arte ditugun ebidentziek ez dute hipotesia sustatzen pena da, ze hipotesia oso politxasak, baina ez du beraz bagabiltza hor, eh? baina oso astiro, oso gut talde txikia gara, eh? Baina bai, bai. Ideiak eta, eta galdera interesgarria da, beraz, beste inok hori landu nahi badu hori hori e, bidezido hori interesgarria da bai, fonologia. Nik aldera bat, e, biogeografia aztertzen den nik, eta hor munduko behin mapa harri dituzu. Eta jakin nahiko nuke, buruko saiatzen gara, aztertzen, eta jakin nahian, zergatik espezi batzu badauden leku batzutan, eta ez dauden beste leku batzutan, jarraituzu bi munduko mapa, ez da hizkuntzaren ezaugarri ezberdinekin banatzen dena badaude ezaugarri batzu ja desagutzen dienak hizkuntza eredu batzuk edo beste batzuk nun zergatik maki galdera oso sorokorra dala. Es, sorra, baina hori horren gainean eh? bueno lehenengo erakutsi dituan mapak zuzuk ikusi duzu oso kaskarrak ziran ez daude ez hizkuntza guztian en fin bai eta gainera ez du bereizten jatorrizko noiz bueno hizkuntzak mugitzen dira <laughs> dira espezia baino gehiago ziurrenik bueno badago hor pertsona bat Bani, izena aztu egiten zait, Ez dago, konprobatuta zero, baina ideiak hor botata badaude. Nik guzti dut testirela zuzenak, baina badaude, eta bera, alde zaurretik inokestaki. Eta hor zegoen hipotezi bat ondala gitsi, nus aientisten agertzen zen. E, Naiz akordatzen nola den? Aver, izkuntzen egitura silabikoak hori ezaguna da, izkuntza batzuek, badituzte oso egitura silabiko soilak, konsonante bokal, konsonante bokal, konsonante bokal, japoniera da honen adibide bat. Japonierak ez dauzka, konsonante bokal, konsonante silabari. Eta gero badira hizkuntzak oso silaba konplexua dituztenak, kontsonante klasterrak euki ditzakete hasieran eta bukaeran eta eta bokala euki beharrean sonorante bat, en fin, bueno, hemen badago hortazni baino gehiago dakien jendea. Adibidez, poloniera dauka oso silaba egitura konplexua. Ordu badago Ameriketan orain naiz akordatzen honen izenarekin, baino hortan ari da. Eta honen hipotesia da eta beste bat orain naiz, baino bueno, aipatuko da nago. Honen hipotesia da egitura silabiko simplea duten hizkuntzak hitz egiten direla, lautada zabalak eta eguraldi dagoen e, esparruetan, bueno, ez barregin aldez da gero ikusi beharko da. Eta egitura silabiko komplexoa duten izkuntzak, e, klima hotzetan eta jendea lekutsikietan bilduta ibili e behar den lekuetan. Eta hor ari da, nik uste dut, estela ateratzen, baina bueno, ez da izango tontoa, ontan ari dana eta hortan ari da. Eta horrein dela gitxe okerrez e, Proceedings of the National Academy of Sciencesen agertu zen, orainak horretu naiz, Ebereten semea, bueno, naiz nere. Bueno, Eberet izeneko ikertzaile llebatek lantaldean, hau edanak lantaldean dira, eta nik uste dut hau ari zala tonoak zira ari zbai. E, hizkuntza tonalak eta tonalak ez direnak eta azalpen eguraldiaren e, araberako azalpen batekin esaten zuen e, zergatik agertzen diren hizkuntza tonalak esparru geografiko jakin batzuetan eta bestetan ez. Eta hau esaten dut, ez da edozein aldizkari, Proceedings of the National Academy of Science, beraz, korrelazioa hor dago, osea, gerta, korrelazioa bai zegoen, e, ebedeten lanaren kasuan, gero korrelazioaren azalpen kausala izaten da hor arazoa, baina jendea ari da, eh, holako korrelazioak topatzen, Eta tropikoetan adibidez, izkuntzan iztasuna handiagoa dago, hori lendik badakigu, beste esparruetan baino, beraz, nik animatzen zaitu, tegon, litek zerbait ez dakit. Jendea badabil horretan. Eh, e, ERT esperimentu horiek egiten dituzu, dituzuenean, eh, hor kuantifikatzen dana eh, erantzun denbora da, ez? Edo intentsitatea, seinalaren intentsitatea, edo erantzun denbora, edo... Biak, biak, denbora, neurten dana da denbora, milisegundotan, eta amplitudea esaten zaiona. Orduan adibidez, batzuetan, ez da, esan dezagun, peseireuna. Peseireuna zer da, peseireuna zer da, komponente positibo bat, seireun zenbakiak milisegunduak adierazten dut, ez nahi du? Hau da, azkena, eh? Pentsazazu ze azkarra dan, eh? Seireun milisegundoak da, azkeneko izkuntz prozesamentuaren komponentea, oso zaguna da, askotan agertzen da, eta hau da, azkeneko kontuak egiten ari zarenean, seireun milisegundo lehenengo komponenteak, berreun milisegundotara agertzen dira, detektatzen dira, ez nahi du? Konturatu zaitezten ze bentana txikia dan. Eta e, neurtzen duguna da denbora, non agertzen den komponentea, Eta gero baitare amplitudea, orduan e, batzuetan, eman dezagun peseireun bat, izan daiteke amplitude txikikoa o amplitude handikoa. Eta inoiz, gaitaz, izkuntz gaitasunaren arabera, bueno, inoiz ez gehienetan, izkuntz gaitasunaren arabera, gauza beraren aurrean, gaitasun altuko iztunak peseireun handi bat agertuko du, eta gaitasuna, gertzi txikiagoa denean, peseireuna txikiagoa egiten da, eta izkuntza ikasten ari zarenean, peseireun horiek agertu ere ez dira egiten. Osea, azte, azten dira agertzen, jazuk izkuntza pizka bat domine kontrolatzen duzunean, da gaitasunak gora egiten duen eurrian peseireunaren amplitudea ere handitu egiten da. Komponente guztietak ingertatzen dori. Komponente hoie, komponente elektrikoak dira? Ba, komponente esaten zaiona da, la, bai. Ah, ez, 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 a ber. Senale bat. Bai, senale bat, dai, errepeak, ja. bueno. Errepegin lanean azten zarenean irutzen zaizu, la bomba, osea, guk makinagen garen, joa, da, ba. Gero, ya oitzen zarenean, ba, bai, ataratzen da komunentea, eta ez da, karo, zure jakin mina ez da sekula asetzen. orduan, orain jakin nahi duzuna da, zerk sortzen ditu, konpoin Orduan, zehazki. Ordu, ez dira horretarako oso honak. Non galderari, erantzuteko, RPak gutxi gora berako erantzun bat ematen dizute. Oso honak dira jakiteko, noiz, bai? Baino, komponenteak zerk sortzen dituen buruaren komputazioan, gu, ez gukien, ez dakigu, Eda, teknika bat erabiltzen dugu, ta, ba, aurrera egiten dut, ageroz eta gehiago daki jendeak, Bai? Baina ez dakigu zehazki, ba, badakigu, a neuronen, transmisioak, baina, bueno, seinale elektrofisiologia, beren azalpena da, baina, errepe teknikak e, izkutatzen ditu, oraindik e, gauza asko, ez dakiz egun nik espero du jakengo ditugula, zure galderarekin lotuta daudena, bai, bai. Baina teknika gehienetan, efe maraiak eta badira teknika batzuk gauzak erakusten dizkizute, baina azken galdera ara baldin bazoaz, ez dakizu oso ondo. Glukosa markatu Bai, zer dan bai, bai, baina zergatik adibidez, efe marai batean, edo glukosa nahurtzen duzula, edo oksigeno maila, ez? Baina hor zergatik, hor zer gertatzen ari da zehazki. Bueno, ez dira bukatuko dutan ez luzatzen, baina akoratzen naiz zorain dela burte bat, bi. E, Alemanian karen Katrina Admunds, bueno, haue gairi dira burmuñaren mapa bat egiten, baino aluzinatzeko modukoa oso instalazio kasi militar batzutan Alemanian oso leku celebrea. Eta hone, eh, karo, gukitz egiten dugu broka, broka esparrua. Karo, baina eske broka nizartzen baldin bana izor neurona mailan ikustera broka zerdan, Claro, eske unibertsoaren tamainoko gauzekin topo egiten dugu hor burmuinean, eh? Hori da. Ordun, ez dakigu asko, ez dakigu eta hizkuntza desberdinak esan dozu garunaren e, fizikoki leku desberdinetan kritikatzen e, direla edo Ez, ez, ez. dute esan hortik aldenduta ibili naiz, e, or baia orduarekin pasatzen naiz. Bueno. Bai. asko. Gracias. Bueno,